urra ondita, sexuaz. Sexua bai. Zergatik uste duzu, mutilek hitz egiten dutela asko masturbazioari buruz eta neskek ez? Ba ez dakit, agian sexualitatea mutilengan askoz normalizatuago dagoelako edo agian mutil batek 12 urterekin esaten badu, berak zakila ikutzen duela da guztiz normala eta besteek txalokatuko dute, baina neska batek ba ez da hain normaltzat hartzen edo agian itzuzitzat ere. Mutilak izan behar dira super sex machine eta Ja, beti ikusi da holan. sexu asko izan eta neskek izan behar gara pues super... Ja, ezin duzu neska izan da sexu hitz egin. Claro. Hombre, oigo hain egin da, Satisfyer egin da nik uste igerrizko zera izan dela. Buelta eman dula horrek. Revoluzioa izan dela, irutizeak, zentzu baten. Ba. Asko, emakume masturbazioa da, asko plazaratu dela irutiz, hola zehatzeu bete, txekit, nik jaingo. Eta gogoratzen duzu noiz sentitu zenuen plazera lehenengo aldiz? Ezen zakilaekin jolatzen nuen lehenengo aldia, baina lehenago aurrekotan enun olakori sentitu. Maravilla! Maravilla! Oso ondo! Goxau entzoan! Disfrutau entzoan! Maravilla, gustatzen. Era recuerdo nabeko ez? Bai. Guri irakasle batek esan zegun. Probatu gauz. Niri eta nire lagun batei, egun baten erakutsi zozkun tipo batek, kalerdixan, itzaltzan, oso inbazioa. Goiezen, ez dakitsi igual ginoan, 11 urte edo. Ta mitiko horrengo kursoko txabal errepikatzaile ganberrua, gurutzau gauen, eta berak ikasi berri zauen, eta badakitzu erola itxen dan hau, kalerdixan, trauma. Baina zer gertatzen da arrasaten. Bai. Nire lehenko amari preguntan hau txan, bederatzi urtegaz, Ama, zuke okututen duzu nien nolan aportxuet edo zer kilikili iten duzu, zer kilikili, zer da kilikili? Azarre, A ber, plazerra ez, baina holako koskileo zea bat bizikletan abilela. Zilinakin. Akoratzen nahi juginen bos neskao Santalena. Bai. Eta... Rosian. Bai, eta neu potxorra jaure eta esan zien bat zerrakazu bat, kriston askuri erakat. Eta nik uste zilinen Rosi izan zala. Zer bat urteko ikono ba, 10 bat urte? Prematuria neu, Ya lo creo. Jode, Felitxo. Eske aurrek ere ukitzen dute beren gorputza. Eta olako gauzak silentziatia dakar klandestinidade asko. Zer, jendia ez da gelditzu bihar. Aur batei zeu gustetan basako tezitu bazu, kaka, ez da gelditzu bihar. Ez da betetuko ez. Zuk sexua deskubritzen duzun garai haietan, ez? Sartuta zeneukaten buruan sexu harremanak izan behar zirela behin eskonduta gero. Bai. Zu galtza batzuk eosten batxuzu, itxuzu probatu. Bai, zugutik loko, ejemplo... Osea, ez duzu galtza batzuk eosiko probatu gabe. Ez? Igual, bai. Eta gero zaizkizu ondo gelditzen. Pero kambiatzago. Claro. Baina horretik kambiatzen dute bak, izona eta Andri eta... Begara nire zute, kondo probatu. Hala ere, zuk ezenuen bete. Virginia iritsi. Ez. 24 urteaz edo 23 urteaz izen da... Hortik izen da nire lehenengo aldiz. Zure lehenengo aldiz. Bai, nire lehenengo penetrazioa. Ni erez, Ni erez nahi eskondu Virginia, Ni 10 Virginia, baina Virginia ez. Ni honei nebiziko musio bat dioni ezarek ze masaliko emantzia nahi. Ordu gara bezeitu, Eran virgenes, Ode, uga zapazte gua emantzia nahi. Soño eta guzti. Pareta zu.